Bueno, ba, Rio eta Rio 2016ko Olimpiar Jokoetako txirrindulari probak amaituta, ba, hemen elkartu gara, Agurtzan Elorriaga, Bizkaia Durango txirrindulari taldeko zuzendariagaz, eta Gorka Izagirre, Movistar taldeko txirrindulariagaz. Eta pixka proba horiek aztertuko ditugu, eta egia esan izan oso proba errezak ez dira izan, eh? Errepidekoak, alde batetik asko aipatu dabe, berua, ezetasuna, zirkuituan gogortasuna, adibidez, han esan testebaneko hori aipatu zion Nekoitz Telleria berri emaileari, berak esan zuen elmugar heldutakoan deshidratatuta eta egon zala. Ez dakite, zailtasun horrek asko baldintzatu alda hue proba bat uste duzu Agurtzane? Adi esan testebane berak hori aipatuan. Hombre, gero hori da apur bat norberak nola adaptatzeko gaitasuna daukan ez da klima horretara. Hanen kasuan uste dut, proba egunean itzelezko humedadea zegoela eta gatzak hartzen hasi zela eta gorputzak ez izkiola toleratu eta orduan botak hasi zan eta azken batean gaizotasun puntu bat bezalako egoeran aurkitzen zara eta ezin izan zuen bere honena eman eta gainera uste dut froga guztia botaka egon zela eta gero pare bat egunetan be horrela jarraitu duela orduan ba, egoera horretan ezin guztia eman eta beste batzuei ba, ezin guztize kalterik egingo, ze oso maila honeko lasterketa ikusi genuen. Zuri gustatu zitzaizun bera proba? Jo, ba, niri benetan oso froga interesgarria iruditu zitzaidan, eta gainera nesken partetik denbora guztian erasoa jotzen, edo abanikoak egiten, edo azken kilometroak oso interesgarriak izan ziren. Eta egia da ikusi zela, momentu horretan nortzuk izan ziren neskarik indartsuenak, eta niri benetan pena handia eman zidan, nire ustez indartsuena Van Bleuten izan zen larun eroigandeko frogan eta azkenean erorketaren ondorioz ospitalean bukatu zuen. Baina hala eta guztiz ere lasterketa oso ikusgarria eta Van der Breggenek ere merezi zuen urrea. Bai, hor Van Bleuten ez, erori izan. Gizonezkoetan behan ez dakit antzeko lan Nibali eta Henao ies eginda jun ziren, oie, berori ziren. Eta hori ez, proba esan dugu zailtasunak. Zuk adibidez Gorka, Jonek anaiak behi patu, hori gogortasun hori, ezetasuna, pixka kosta zitzaiela, favorito asko, be, zuten maile eman, igual, Balberde bere esaterako, ez? Adibidez, Erbiti, Castro Viejo, Izagirre, teorian Balberderen txalan egiten jun behar ziren, baita Purito Rodríguez entzat, ez dakit, zuk uste asko baldintzatu dabela horrek, gogortasun horrek. Bai, ezkenen beste faktore bat, gehigarri bat da ez, eta bueno, ezkenen egun tarte gutxi izaten die egokitzapen hori egiteko, eta bueno, ba, batzuk egun tarte hori itan ba, bueno, nahikoa daukie, eta beste batzu ba, bueno, gehiago behar izaten du, eta bueno, nire anaien kasun, ba, nik uste ba, hori gertau zitzaiola zehatako batez, egokitzapen hori ba, bueno, kostatu zitzaiola gehiago eta Balberden kasunen ikustet baietz eta beste favorito batzun kasune baietz, baina bueno, ba, kirola izkenen nola izaten da. Ba, Jonek adibidez, turro oso ondo amaitxu ban, ez? Etapa garaipenagaz eta guzti. Igual, zaila da, nivel hori, maila hori mantentzia, da turra amaitu, adibidez, Chris Froome ikusi dugu, ez? Turra amaitu gala, amaitu ban bezala, eta gero, bal, koste egiten zaiela, mai hori mantentzia? Bai, ez oso, zaie da, bai. Bueno, gero nik uste bai Alejandro eta bai honek turretik etorri ziren, baina, bueno, gero puritore bai, baina adibidez haue gero nik uste anain kasun Donostiko horrituta azkeneko momentu arte ere, bueno, bai Castro Viejok, Imanolek eta beak ere autatzaien aldetik etzekiten ez jumartzien, etzien jun behar gauza batzu dara hor, ba, bueno, ez dakizuenak, ez dizuenak guztien ez da gauzak nahi bezain ondo egiten, ez? Eta, bueno, Donostire hor tarten eukizuen, agian ondo etorri daike, baina baita, ba, bueno, ez dizuzten deskantxu, giru lau eguneko deskantxu hon bat izaten, zati, bueno, beti aktibau eta eukibarra eukizu gorputz eta hiru asteko proba bat eta gero, ba, bueno, deskantxu hon bat izatea hiru lau egun beti
ondo etortzen da freskotasunean baten dizulako. Gero erlojupekoa, bigarren proba hori ja gauzak aldatu ziren pixkat. Adibidez, bueno, emakumezkoetan hasteko izen propio bat, ez? Christine Armstrong, hau da, 43 urte bete ditu eta hiru olimpiadetan, hau da, Pekinen urria izan zen, Londresen urria izan zen eta berriz Rion urria izan da. Hombre, niretzako garbi dauena da horre demostratzen dau zelako berezkoa daukan emakume horrek, ezta? Eta batez be froga horretarako. Egia da iazko mundialean nila harrituta geratu nintzela, ze erretiratuta zegoen, bueltatu zen, eta hasierako postuetan irten zen, eta horregon zen, lehengo postuko aulkian eserita, ba, kasi-kasi frogaren bukarara arte. Ze uste dut, laugarren edo bosgarren egin zuela, ba, bi urte geldi egon ondoren. Eta gainera kontuan hartuta, hiru ebakuntza ero izan dituela aldakan, ez? Baina, ja, iaz hori apuntatuta, aurtengo jokuetarako agertzen zen ja favoriten artean. Eta demostrazio itzela emanez, ba, atzo berak irabazi zuen. Gizonezkoetan maila oso ne moben, ez? Bai Castroviejok, bai Izagirrek, biak, hau da, errepideko proban ibilizilan pizkate talde lan egiten, gero erlojupekoa, eman zuten mailan, hau da, Castroviejok laugarren izan zen, lau segundora geratu zen Frumetik, pena, eta Jonek be, 8. eta diploma bat, ez? Ekarriko dago etxera, hau da, oso ondo, ez? Bai, nik uste dut oso maia itzela eman zuela, ez? Gazte die baita, bueno, Jonathanek Londresen parte hartu zuen, baina Jonen aurreneko joko olimpikok eta bueno, esperimentzi dezela ere bai guzti oso aberasgarria, ez? Berriz esango, ez dakit, maia oso nahi eman zuen, batez ere Jonathanek, ba, bueno, kontu nartu oso urte zaie pasau dola, bertebra arazokin, ukondoko arazoa, erorketa horrekin, eta oso hilabete txarra pasau ditu, eta berriz horri buelta eman da, eta ematen lortu duen maila hori berriz lortzea oso zaie da. Berak, ez dakit, eroriko aipatu duzu, berak esan zuen erlojupekoan, hau da, jaitxiera arriskutsua zen, baina epatu dugu, bai emakumezkoetan bai gizonezko probetan eroriko garrantzitsuak izan ziren. Eta berak bat zeukale beldur hori eta igual ez zote zen gutxi arriskatu, hau da. Igual berak esaten zuen burutik irudi horiek bat zituela erorikoak, ez da, txirrindulari batek hor izaten ditu horako ikarak edo. Bai, noski, ezkenen batez ere horako eroriko Jonathanen kasun handi bat izan dezunen eta egontzeanen hainbeste denbora lasterketatik kanpo eta txirrindu ikutxu gabe beti olako egoratan beti etortzen dira, ez da arrisku edo daunen aurreko kasun bezala beti eguraldi edala eta gero jaitsirare bai pixka eta arrisku zuke ja badakizu arrisku hori hor laula eta beti izaten duzu gehiago galga gehiago frenatzeko intentzio barrutik. Honekin bukatzen da Rioko txirrindulari proben inguruko analisi bat, kasu honetan gonbidatu oso bereziak izan duguz gurekin, eta eskertzen dut zagu eurei ere zuen presentzia. Eskerrik asko. Eskerrik asko.